Kulturaren bitartez ezagutzen dugu gure burua. Beraren bitartez goaz aurrera garatzen. Kultura hiriburutzak aukera eder bat zabaltzen du gure aurrean. Aukera bat gure etorkizunaz hausnartzeko. Aukera bat kulturen arteko elkarrizketa sortzeko. Eta aukera bat gure herriaren, gure lurraldearen eta batez ere gure hiriaren ostertzeak zabaltzeko. Kulturaren lanabesak lehen lerroan egon behar du. Hausnar egin behar dugu, gaur egun gure aurrean ditugun eginkizun nagusietan eta hoien gainean. Jakin behar dugu nola jokatu gizarte ireki, global, anizkoitz, ziurgabetasunez eta egoera konplexuz betetako honetan. Como pueblo y como país, va ligado a entender y adaptarnos a esta diversidad, a crear las condiciones de desarrollo de nuestra cultura en un contexto global y buscar el encaje en un diálogo permanente con los otros. Kultur eragileak ari gara laguntzen, sorkuntzan ari direnak bezain batean, edapen lanean ari direnak. Gure esku diren indar guztiez, aldeztuko ditugu kultur edukien sorkuntza, ekoizpena eta edapena. Bereziki euskarazko kultur edukia direnean. Hiriaren zerbitzura, lurraldearen zerbitzura, herriaren zerbitzura.